Dinoaventura eguna. Bazen behin, dinosauru bat mendi izoztu batean. Baina dinosauru hau berezia zen, iaia beti lo zegoelako. Horregatik deitzen zioten dinosauro lotia. Bapatean, dinosaurua bere siesta erraldoitik esnatu zen. Arrausi egin zuen dinosauro lotiak. Beste dinosauro batekin topo egin zuen eta merendola bat prestatzea pentsatu zuten. Janari asko prestatuko dugu! Galdetu zuen dinosauro lotiak. Bai, dinosaurio gehiago etortzeko! Erantzun zuen dinosauro bihurriak. Merendola prestatzean, dinosauro txiki asko gerturatu ziren. Orduan, festara 3 lagun gehiago agertu ziren. Dinosauro golosin, dinosauro laranja, dinosauro lotxati. Kaixo, dinolagunak! Esan zuen dinosauro golosinek. Kaixo, dinolagunak, merendolarako laranjasko ekarri ditu. Esan zuen dinosauro laranjak. Kaixo, dinolagunak, nik ez dut ezer ekarri. Esan zuen dardarka dinosaurio lotxatik. Dinosauro lotxatik gorri jarri zen, eta begiak lurrera begira jarri zituen. Lasai, lotxati, ez da ezer gertatzen. Esan zuen dinosauro golosinek. Merendola honetan, garrantzitsuena ez da zer ekarri duzun, baizik eta elkarrekin ondo pasatzea. Bitartean, dinosauro txikiak goze zeuden, eta janare guztia ikusi zutenean... Jubi! Ze ondo pasatuko dugu! Oiukateu zuten. Hala ere, mendia izoztutua zegoenez, janari guztia ere izoztu zen, eta dinosauruek beste ideia bat pentsatu behar zuten ez aspertzeko. Bapatean, dinosaurio lotiak bertatik gertu dagoen kobazulo batera joatea proposatu zuen. Bidetik, egurra lortzea zen haien helburua, sua egin eta janaria berotu ahal izateko. Dinosauruak bide arriskutsuetatik igo behar ziren kobazula iristeko. Halako batean, harri batek beste baten kontra talka egin eta kea irtetzen hasi zen. Begira, zer da argi laranja hori? Galdetu zuen golosinek. Hori nire osaba da. Erantzun zuen laranjak. Uste dut, zua dela, beldur naiz. Esan zuen lotxatik. Dinosauro taldea kea zegoen tokira hurbildu zen eta sutea sortzen ari zela ikusi zuten. Momentu horretan, jakin gabe, laranjak esan zuen. Daukagun janaria zuaren gainean jartzen badugu, zua itzaliko da. Froga egin dezagun. Erantzun zuen lotxatiak. Froga egiten hasi zirenean, janaria zuaren gainean jarri zuten eta bapatean janari guztia desizuztu zitzaien. Janaria jan zitekela ikustean, jaten hasi ziren. Bai gozoa janari bero hau! Esan zuen golosinek. Inoiz frogatu dudan janaririk gozoena! Gehitu zuen dinosauro lotiak. Jan eta jan zeudela, ez ziren konturatu zua gero eta gehiago ari zela basotik. Bertan bizi ziren animalia batzuk, oihuka eta laguntza eskatzen ihes egin zuten. Basurdeak, ardiak, astoak, orkatxak, txoriak... Dinolagunak erre usaina somatzerakoan, basoa erretzen ari zela konturatu ziren. Aizue, zer egingo dugu? Kezkati dinosaurio lotxatik. Jarraituko dugu jaten, ezta?
Bukatzen dugunean ikusiko dugu. Esan zuen dinosaurio golosinek. Ideia bat bururatu zait. Dinomendiri deituko dugu. Zuhitzailea da eta sutea itzaltzen lagunduko digu. Oihukatu zuen dinosaurio laranja. Dinomendi deitu zutenean, dino familia guztiak gerturatu ziren laguntza ematera. Mendia guztiona delako. Guztion artean, asko azkarrago eta errezago, zutearekin amaitu zuten eta mendialdeko dino familia guztiak merendola erraldoi batera gonbidatu zituzten. Baina zutean janari asko errezenez, bakoitzak bere etxetik dino janari desberdin bat eraman zuen. Guk dino tortillak! Esan zuten dino ikasleek. Nik dinotajin. Aipatu zuen dino dromedarioak. Guk dino bananak. Zuaitzetik dino tximinoek. Nik dino kozina. Oihukatu zuen dino joaoek. Guk dino kuskus. Proposatu zuten dino sukaldariek. Nik dino pizza. Abestu zuen dino dominusak. Dino pintxoak. Eskaini zuten dino zepek. Dino biztanle guztiak eguna eta bizitza elkarrekin ospatu zuten, egun horri dino abentura deituz, eta urtero ospatuz. Dino abentura deno batera! Eta ala bazan, edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila mendialdeko plaza!